saiatuko gara igual, ez? Bueno, saiatuko naz izaten oso luzea, denboran ajustatzen da. Bueno, ni Sabinaz eta... Oso luzea zen bat da? Oso luzea zen bat da? Ez oso luzea? Galdera gutxi egiten mozu bai ordura ordenekin ikustu dut ja. Ordu beteko kontua da. Bai. Claro, nik hor baten badakazu eskuan, hau, dugu zuatu, dutulako edo, claro, 106 horri ditu, baina 106 horri ez da zegoen, banaka horretu egiten, hori da helburua gainera, Bueno, gauza da, bueno, hemen agertzen da, sarrera moduan, ez da, bueno, esan dut, ni Sabinaz, Gernika batzordeako kidea naz, urte askotatik, eta, bueno, bagabiz azken urteetan beste talde batzukin batera, plataformatxoa bat sortu dugu, da horrekin batera web orrialde bat bai, eta hor barruan, memoriaren alde, bombardeoaren urte horrenak antolatzen, eta, bueno, beste hainbat gauza, da sortu dugu web orrialdean ere eskegita daukazue hau, hori da, zeuek eskura hartzeko, nahi duzuen egiteko, txiki egiteko, edo zer da hori, gazkinak egiteko paperekin horriekin, nahi duzuena, hori zeuen esku dagoelako. Bueno, Gernika laborategi experimentala dauka izena. Izatez ez da unidea didaktiko bat, bezik eta da material didaktiko bat. Material didaktiko bat, blokeka zatituta dagoena, eta gaur blokeetan bai badauka alako egitura edo formatoa bat, unidea didaktiko batena, ez da? Baina izatez da, material didaktikoa, ez dakarena hasiera zehaz bat eta bukaera zehaz bat, baizik eta honek ez dauka rekorrido lineal bat, hartu lehike bloke bat, interesatzen zaidalako, eta hori jorratu bakarrik. Eta bloke batetik ere, izan lehike gai zehaz bat ere hartzea, ez, ari moduan hortik tiratzen joateko eta hortik sortzeko, irakasle bakoitzak nahi duena, ez da? Ze adinekoa da, ze adinentzakoa da? Bueno, hori oso zaila da esatea. Txikientzako ezin da, erabili. Adibidez, DBH-ko lehenengo zikloentzako edo LH-ko azken zikloentzako ezin da erabili. Igual esan leikezelako testuak farragosoak edo. Bueno, esan leikena da, esaten dut dana, hartzea bakarrik, hortik, bloke bakoitzetik, ari txikitsi bat, hortik tiratu eta hortik ja, gero irakasle bakoitzak moldatuko leuke, dagoen adinarentzako moldatu beharrekoa, ez da? Bueno, memoria irizpide bihurria da, zilikuk idatzitakoa, batzuetan gogoratu nahi ez genituzkeen kontuak ekartzen dizkugu gogora, eta tarteka ez dizkugu gogora ekarri nahi ezagunak izan, baina atzendu ditugun oroimenak. Hau da, guztu dute, klabe, ez da? Atzenduarena, batzean utzi dituguna, oroimenak. Justifikazioa, bueno, hemen dago aurkibidea, aurkibidearen justifikazioan, ez da? Esaten da, guk ikusi duguna da behar izan bat. Eta behar izana da, belaunaldi gazteek, agian, bestelako informazioaren bat badaukate, Gernika, ostras, ez da edozein gari, bombardatu izan zen, eta hau eta bestea, baina hortik aparte zer, ez da? Atzean geratu dira hainbat eta hainbat gauza, ez direnak gogora karri, ez da? Eta mereziko luketenak. Eta nik uste dut, bueno, memoria zeo zer badala identidadea, eta badala orientazioa. Eta memoria bere zentzu zabalenean, memoria historikora joan beharrik ere ez dago. Memoria garen enean, memoriak laguntzen digu GPS bat izango baliz moduan, gure identidadea bilatzen eta gure orientazioa gizarte honetan. Bueno, orduan, hemen beltzez joan naiz gauza batzu jartzen, baina ez galtzeko, ez da? Gernika esperimentu bat izan zen. Geroago beste leku batzuetan aplikatzeko. Gerra esperimentu bat. Bueno, gauza da, bombak txikitutako berria, berrerekin behar izan dela, atalez atal, bai? Honen izaera ere, material honena da, izaera kalidoskopikoa duena.
edo poliedrikoa duena. Memoriak aurpegi bat balu, memoria marraztu beharko bagenu, bagian, izango litzateke holako zerbait. Picasso referentea denez hemen lan honetan, Picassok zer egiten du artean? Ordura artekoa txikitu. Milaka eta milaka urteetako ibilbide artistikoa hankaz gora jarri. Eta egiten duena da, sartu elementu berri bat plastikaren munduan, eta da denbora. Picassok marrazten duenean, pintatzen duenean, ohiko hiru dimentsioei jartzen dio laugarren bat, eta da denbora. Horregatik, Picassok marrazten duenean pertsona bat, marrazten duenean bodegoi bat, marrazten du angelu eta leku ezberdinetatik begiratuta. Horretarako mugitu egin behar da. Hartu behar ditu referentzia ezberdinak eta desberdinak diren referentzia horiek gero bat egiten ditu. Horregatik hemen, begi aurrez begira dago eta perfilan dago. Horrela egiten duena da, apurtutako aurpegi hori atalka berriro ere berreraiki. Asmoa, azken finean, material honena ere hori da, ikuspegi poliedriko bat ematea. Gernikaren bombardaketa eta Gernika kuadroa izango dira leitmotiv bat material honetan. Hor daukazue jarrita gero, ze helburu beteko dituen edo bete nahi dituen material honek. Denak ez egitearen, nik azpimarratu dut, bigarren hori, hiritartasun kontzeptua sendotzea. Eta ikasleari gizartearen parte dela sentiaraztea. Nik uste dute klabea den helburu bat dela, gaur egungo gazteentzako. Hemen agertzen da, Gernikako Institutuaren Forzinko ikasleak, gizartearen parte sentiaraztea edukiez jantzita dagoen bitartean bat, gero kapaz da beste batzuei ere transmititzeko dakien hori, ezta? Ezer hobeagorik, errealidade antzekoak bizi izan dituzten, eta adin antzekoak dituzten, errealdi ezberdinetako jendea batzea eta partekatzea euran memoria, bai? Horretarako, nik uste dut, lagungarria izan dikela material hau. Hor daukazue, unidade didaktikoaren, hau hemendik pasako dut, unidade didaktikoaren helburu orokorrak, edo kurrikulunean barruan sartzen direlako gauza dira, ezta? Zentzu diren eduki komunak, hor agertzen dira, espezifikoak direnak, gaiarekin, bloke bakoitzarekin, eta hor agertzen dira, ebaluazio irizpideak, lorpen adierazleak zentzu diren, hau da, honekin lan bat egin beharko balitz eta ebaluatuko balitz, hori ebaluatzeko zelako itemak hartu beharko dituzke kontuan, bai? Zelako datuak hartu, horrek agertzen dira hor, zerrendatuta. Baten batek esalik, hau ez dira, hau ez desartuko ditu beste batzuk. Berriro dinot, hau da manipulatzeko, hau da egokitzeko, hau da beste itxura bat emateko, hau da bakoitzak bere erara, bere kontekstura edo zirkunstantziara egokitzeko. Ekarpenak gaur egungo kompetentzien alorrean, zentzu diren horra agertzen da zerrendatuta. Metodologia, hau azpimarratu nahi nuen, metodologia malgua izango da. Hau, honek balio dezake edozein adinentzako. Gauza da, birakaileak izatea inolako erreparorik edo beldurrik giza eskubideetaz hitz egin daiteke 9 urteko ume bati edo 10 urteko ume bati. Segatik ez, 18 urteko bati egin daiteke moduan. Hizkuntza bat egokituta eta abar eta, orduan, hori da egin beharko genukena, edo irakaileak material hau dakarrenean egin beharko lukeena. Ateratzea, sinpletu gauzak eta ekonomizatu eta egokitu adintarteari. Finean, ikaslearen heldutasunarekin lotuta dago. Gaur egungo egoerak bilatuko ditugu ikasleen interesa pizteko. Guk behin eta berriro errepikatu izan dugu Gernikak konzeptua.
Gernika asko gertatzen ari da gaur egun ere, bai? Eta hitz egitea orain dela 82 urte gertatu zen bombardaketaz importantea da, baina beraiek konstiente izatea ere, oraindik bombardatzen izaten ari direla, beste herrialde batzuk, bai? Eta bombardaketa beti ere komila artean jarrita, ez da? Ze bombardeo mota asko dago, ez da? Horren konsientzia ere izan desatela. Goian ikusi dugunez, hiritar gizartean zentratuta eta dagoen aktiboa den ikasle bat sortzea, ez da? Eta, claro, iraganaz hitz egiten egon beharrean, gaur egun daudenak, telebistan dituztenak, prentsan dituztenak eskura, beti da lagungarria, bai? Bueno, ebaluazio motak eta horrak agertzen dira, horiak aukeratzen du jarri ditutolako gauza bebai, honek errubrikak deitzen direnak edo izenpeak deitzen direnak, ezta? Zelan ebaluatu, azken finean dira plantilla batzuk, ezta? Kontratuta planifikazioa, lanaren garapena, alako gauzak. Baina, bueno, hau ebaluazio berriro ere, kontuan hartuta, zelako adierazpena izan duen, zelako ulermen maila demostratu duen, eta, alako gauzak. Baina berriro dinot, erabilileik edo ez, edo dara alakoa, edo zeu eta aukazuena irakaldo zaretenok aprobetxatu eta aldatu eta egokitu eta bai? Bueno, estela para un pueblo pacífico que era Gernika, Oteiza. Oteiza agertzen da, geroago ere agertuko da, beranduago. Bueno, ja hasi gara ataletan, ez? Memoria eta lekuak. Eta, memoriak baditu bere lekuak. Eta nora agertzen da, John Kreis, Gurek iztak izan nahi da, esan? Monitz 2012ko hori da, deklarazio bat. Esaten duena, Gernika non modela. Modu ideal batean, Europako memoriaren lekua. Claro, hori da, ostia, ez da edozein aldarrikapen, bai? Europako memoriaren lekua izatea. Eta memoriaren leku izateko eginkizun guztia betetzen dituela. Orduan, Gernikak ukibarko luke, ezta? Moduren bat horri erantzuteko dagokio moduan, ezta? Hori justifikatzeko, gutxienez, bai? Eta hasten dira, ja, jarduerak, hori dira jarduerak. Begiratu hasteko jarduera, ez da, hasierako jarduera. Begiratu irudiak, eta gero galderak agertzen dira. Zerekin lotzen dituzu irudiak, zer iradokitzen dizute. Ikusten alduzu idabideetan horrelako irudirik, ala bada, zer lotuta daude. Bueno, horrela baurak, berero dira, horrek dira, ideia batzu, galdera batzu, baina aldatu legez, edo ze gauza, baina gutxienez horrelako panorama bat ikusteko moduan, ez? Da geurak egin dezaten ikerketa, bilaketa lan bat, ez? Horren inguruan. Memoriaren lekuekin jarraituta, agorra agertzen da, zerekin lotzen duzu memoria, ez da? Galdera batzuk agertzen dira, hasierakoak. Eta gero ja garatzeko informazio gehiagorekin eta bat, hau da Sigmund Bauman idatzi zuena hau zelan da la modernidad líquida. Eta bada holako estrakto bat, nire uste dut esanguratsua dela, memoriaz gara egiten duelako gaur egungo gizarte likido honetan. Eta ziber gizarteaz ari da berbetan. Horren uste dut, ja, gaur egungo gizarteaz ari dela berbetan. Eta planteatzen ditu, hausnarketa batzuk interesanteak izan leikesenak, aztertzeko, baina ez dakit edo kultura zientifikoa, edo ikasgaia dinote, edo filosofian, edo etikan, bai? Orduan hemen esaten du, memoria baztertu egin dugula ez egonkorra den mundu honetan, likidoa den heinean, mugikorra den heinean, solidorik ezer ez dagoen heinean, memoria bera ere kaltetuta dagoela, ez? Orduan, ahanstura eta deserrotzea. Oso potentea diren bi kontzeptu, ez da?
abestura eta deserrotzea dira nagusi. Konformisorik ez dagoela, leialtasunik, interes partikularrak besterik ez. Bueno, zibergizartean memoria virtuala da, eta esaten du. Egakorra, Bueno, korrontea kentzean, korrontea entxufetik kentzean ordenagailua dena desagertzen duena, Orduan, gauza da, kultura likido modernoak alden eten eta ahaztu egiten den kultura sortzen du. Azken finean dira, testu batzuk pentsatzera, hausnartzera eramango dituenak ikasleak, gazteak, irakaslearen laguntzarekin, memoriak lekuri badu, egizu zure herriko kontekstuan, zure herriko memoriaren mapa bat, eta egin bilbide bat, eta apur bat egin dezaten alako lanak. Zabaltze jarduera, memoria virtualaz ari direnez bebai, eta gaitasunen artean ere, gaitasun IKT edo zelan da, hau komunikazio eta informazio teknologiak direnak, sartzen direnela, partartea sartzen dira. Azken finean, aparatuak ere badaukate, ere memoria, memoria ROM eta memoria RAM, eta halako gauzak ere egin dezaten halako jokuren bat, hori izango txeteke zabaltze jarduera bat, eurak informazioa bilatzearena. Da gero ja, behin egin dituztenean hasierako jarduera guztiak, dena bat egin behar dute proiektu batean, ezta? Eta hori izango txeteke integrazio jarduera bat. Eta adibidez, nik gabe jartzen diet, memoriaren parkea sartagudan, eta lekuaz ari garelako, memoriaren lekuaz ari garelako. Gaur esaten dema, prestatu izan zuen memoriaren leku bat, aukeratu, egin zuek lan bat, aukeratu Gernikan leku bat, zuentzako igual esanguratzua esan daitekeena, eta egin proposamen bat. Egin proposamen, diseinatu parke bat, horretarako izango litzatekeena. Hau daukate referentzia bezala, baina gero beraien lan izan bargontzateke, beste leku batzuetan ere, ez hemen bakarri, bazik eta mundu mailan, antzerako lekuak dauden, bai? Bueno, zer da memoria, memoria historikoaz, sartzen gara orain, ez? Zer da memoria, eta gero ja da, hasierako jarduera, ez? Badakizu autonomia erkidegoan memoriaren legeri badagoen, edo ez? Aitor Amonek zer gogoratzen dute Gernikaren bombardaketaz. Egin dezaten aldako intergenerazionala den, lanketa bat, ez? Hurbilenakoak direnekin. Bueno, beste testu bat, eta benen ezin nahi usatuko, zer da memoria historikoa, agertzen da. Hau da, nik iralen egon nintzen, zelan da, liberatuta iazko urtean. Orduan, aprobetxatu nuen hori, lan hau egiteko. Orduan ziren, hartu nituen hainbat gauza, hainbat dokumentu, honekin lotuta daudenak, erderaz zeudenak, henek ja euskeratze lan hori egiteko. Bueno, eta batzu dira apur bat, zendoak direnak, honek dira oso astiro irakurtzeko, da hortik entresaka bat egiteko, zatitxoak hartzeko, hemen egiten du, memoria historikoaren, apur bat hausnarketa edo definizio bat, neko otoloa dena, Bueno, alderdi ezberdinetatik, alderdi gizatigarretik, alderdi kulturaletik eta alderdi politikotik aztertuta memoria historikoa. Hiru gune ezberdinetatik. Bueno, hemen agertzen da, memoriaren foroko lehendakari Jose Maria Pedreño idatzitakoaren itzulpen moldatua. Nuen agertzen zen, Pueblos aldizkarian, eta orduan hortik jasotakoa. Orduan, haunek, apuraz sendoagoa dira, potoloagoa dira izan batzeteke maila goragoko batzuekin lan egiteko. Orduan, egizu esan honen gaineko hausnarketa. Ez dago ahazturarik, ahaztu nahi dutenak baizik, Mario Benedetti. Badaukalako poemario bat oso interesgarria, memoria y olvido deitzen dena, eta berak esaten du, no hay olvido, hay olvidadores,
Eta, claro, pues, olvidadores son porque tienen un interés, ¿no? Particular en que ese kartzeko gogora ekarri beharrekoa. Orduan, bueno, merezi aldu alago kontuak memoriara gogora kartzea. Zertan laguntzen digu horrek? Orduan, ja dira, osnarketa behar dutena, bere denbora eta bere adina, ezta? Bueno, ez da berdina kasu honetan bai, 8 urte edo ia 8 urte, ezta? Bueno, borra gertzen dira, zentzu diren, kasu honetan, jarduera ezberdinak, bai? Bueno, memoria historikoa eta hezkuntza ere jarri dut hor. Erabili daiteke memoria ikasketa tresna gisa. Hausnartu ezazu memoriaren dimentsio etikoaz. Posible da eskolan egitea? Bueno, halako horra gertzen da eskola frankistaren irudi bat. Eta horra gertzen da, gero beste dokumento bat giza eskubideen gainekoa, nazio batuetan egindakoa 2014an, bai? Eta hor giza eskubidea hitz egiten du, eta nik hartu dut hezkuntzaren atala, bai? Giza eskubideetan. Eta, bueno, nik bakarrik azpimarratu dut pare bat, bai? Zertarako memoria hezkuntzan, konturatu ditezen gazteek ere berriz ez gertatzeko bermeen aldeko tresna bat izan leikela, bai? Memoria. Eta, errelatore bereziak, testuak idatzi duela, giza eskubideetan esteak oinarrizko balioa duela berriro ez gertatzeko bermeak indartzeko. Errepikatu egiten dugu. Berriro ez gertatzearen bermea. Galdera dira, ezagutzen dituzu memoria narreko politika publikoak, uste duzu memoria historikoa lekua izan behar duela eskolan. Badago honen gaineko informazio hori zure testu liburuetan. Ikuspegi kritiko batetik aztertzea hezkuntzaren esparrutik guztia. Memoria historikoa eta giza eskubideak, da beste atal bat, hor agertzen dara, badakizu zer diren giza eskubideak, behin testu hori jarrita gero, badakizu zer diren, badakizu izaera unibertsala dutela, holako gauza. Garatze jarduera da beti da informazioa bilatu hori, eta informazio egigarria ematearena, giza eskubideen bermea berdina da iparraldean eta hegoaldean, hemisferio handiot, ezta? Edo herrialde aberatsetan edo herrialde pobretan, ez bada segatik, ez? Holako gauzak. Bueno, Amnistia Internazionala erakundearen testu bat agertzen da, bai? Eta hor agertzen da baita ere, giza eskubideen alor bat, egia jakiteko eskubidea, justizia egiteko eskubidea, eta erreparaziorako eskubidea. Informazio orokor agertzen da, Amnistia Internacional, 2008ko, abenduaren 26 egindakoa. Eta, behin egon direnean, apur bat murgilduta giza eskubideen, inguruan, eta bestea, beraiek egin dezat, jartzen dira, Cartooning for Peace. Gipuzkoako Foru Aldundiak egindako adibidez, prensa eta giza eskubideen aldeko erakustaldi bat. Mundu mailako marrazkilariak egindako erakustaldi bat, bai zuzen ere halako gauzak adierazten dituena, ez? Bueno, hori zogontzateke atal bat. Beste bat, niri garrantzi handia eman diot, genero ikuspegiari da. Gerraz eta alako ondamendiez berba egiten den bakoitzan beti agertzen da gizonezko bat, gudaria, agertzen da, heroia agertzen da, eta beti da gizonezkoa. Eta salvadoreak direnean ere ematen du gizonezkoa direla, eta emakumeak gerretan bigarren plano batean geratzen dena, ezta? Hona izan dudana da, ze gertatzen da gai honekin, ez? Eta lehenengo, gauza da, generoaz berba egiten dugunean zer da generoa. Lehenengo izan beharko litzateke horren gaineko informazioa ematea, ez? Eta orduan, zein generoekin lotzen duzue gerra, eta zein generoekin biktima, zergatik.
gerra guztietan daude heroiak eta gehienetan anonimoak dira. Zein dira, zuen ustetan horien ezaugarria? Testua irakurri, jartzen da hemen. Dauda artikulu bat, sexua eta generoa, ez da? Sexua jaiotzetik datokigu, sexu maskulinoarekin ala femininoarekin jaiotzen gara, eta generoa, gizon ala emakume aldiz ikasi egiten da, bai? Ezi egiten da, horretan aldatu egin daike, manipulatu egin daike. Eraikuntza sozial eta kulturala delako. Horren ematen du, alako, ez dakit, nik uste dut txukun dagoen testu bat, horren gainekoa, generoen ikuspegitik, Sara Berbel, Mujeres en Red, el periódico feminista, el artikulua da, sobre género, sexo y mujeres. Horren artikulu horren itzulpen bat, eta moldaketa. Egiteko sarrera bat, generoa, bere generoa, konzentua kokatzeko. Eta gero ia, sartzen gara ia, generoa eta memoria historikoa, ez? Memoria historikoa genero ikuspegitik eraikitzea, onartzea dakar, emakumeak eta gizonek ez dutela gerra modu berean bizi. Ez borrokalari gisa, ez eta biktima edo resistente gisa, ez? Eta hor, askotan agertzen da hor, emakumeak beste egoera batean, zera sufritu duten, beste era bateko biktimak izan direla, beste era bateko isiltasun bat gorde behar izan dutela, askoz ere gehiago kostatu izan zaiela isiltasun hori, isiltasun horretik askatzea eta kontatzea beraien errelatoa, askotan oso bortitza delako bereziki, hain zuzen ere, emakumeak izan direlako, modu berezian biktima bihurtu direlako. Hor agertzen da, bere garaian emakumeak emakume izateagatik ere, zelako errepresiba jasatzen zituen, edo zuten, hilea bostearekin, aurra aipatzen da, zigorrak berezitasunak izaten zituela, sexu indarkeria gehitzen zela, indarkeri fisiko eta psikologikoari, emakumezkoen kartzelak laborategi ere bihurtu zirela bere sasoian, eta hemen aipatzen du, agintariek gene atzerakoi bat agertzen, zaten du, hasi zirela. Ze emakumeak etxeko aingeru izan beharrean, hortik urruntzen ari zirelako. Beraiei zegozkien rolak hartzen. Eta orduan, gen hori atera egin behar zen, eta zer esaten da, hori, osotasunetik, gen hori destifratu egin behar zen, ezta? Isolatu. Orduan, emakume republikanoak desnaturalizatu egiten zituelako. Orduan, astakeri batzuk, increíble, ezta? Espetxe funtzionarioa, eta falangista, kartzela ez emakumei bizitak egitera. Horrela agertzen da. Eta erregimenaren aurkako gizonen senideak izateagatik ere delito berezia zeukaten, eta esan eskontide delitua, egostearena. Orduan, da perspektiba bat, generoaren perspektiba, gerra garaian, eta nik uste dut, importantea dela hori ere, eskolan, alan edo holan, sartzea, ez da? Lekua badago etika klasetan izaleke, edo beste edozein filosofia klasetan, edo beti dago tarteren bat, Eta, hor jarretzen du, emakumearen menpekotasun lekua, genero diskriminazioa, kontakizunetan, eta abar, eta abar. Dira testuak, irakurtzeko eta hortik ere, informazio ateratzen joateko, Haben Saturnanengo niondarotarraz, hau ez neban ezaguturik, ikusi hau ezaguturik erdi apurtuta eta horma soltea batzuekin, baina Saturnanengo kartzela bereziki, tratamentu oso bortitza, zegoena emakumeen kartzela horretan. Emakumeak eta berain umeekin, Hori ere, historia gogorra da, eta kontatzeko modukoa,
Memoria da eragileak epaitzeko eta erabakiak hartzeko galbaea. Zin dauka galbaea. Zin dauka, ez? Sartagin askoan dakarrenak esaten du agintea dakarrela. Galbaea dakarrenak ere badu bere agintea kasu honetan, ez? Hor nola sortzen da memoria, nork ehuntzen du, nola zabaltzen da, zer baliabide ditu. Dira, etengabe, galdera, ez da? Memoria, emakumeen ikuspegitik. Jarratzen du beste kontzeptu batzuekin, ez? Labur bilduz horrak hartzen dira galdera batzuk. Azken finean da tentatzea gazteak, ez? Berdin gogoratzen dute gizonek eta emakumeek. Galdera hori nizkero bueltatu beharko lukete testura, ez? Eta harakatu beharko lukete testura, ulertu beharko lukete testura, da hortik aterak beharko lituzkete ondorioa, ez? Bai, hor dago. Hau da, Bogotako Grupo de Memoria Histórica de Bogotá. Nahiko interesgarria da. Oso ondo landutako testua iruditu zitzaidan, la memoria histórica desde la perspectiva de género. Grupo de Memoria Histórica de la Comisión Nacional de Reparación y Reconciliación, Grupo de Memoria Histórica de Bogotá, Colombia, nahiko interesgarria, horregatik sartu dut. Hemen agertzen dira, jarduerak, bilatu, begiratu, galdetu, informazioa, eta osatzen joan galdera. Zergatik emakumeekiko bortizkeria berezia, zergatik dira emakumea bi aldiz biktima gerran, zergatik bortxatu, zergatik hilea moztu, eta gero gehigarria direla, Fermin Valentiaren Maravillas abestia entzun desatela, edo eta latendu, Brasensen beste olako abesti bat, ez? Ez dintana izan testuala, ez? Integratze jarduerak, hor agertzen da ganek azutan, herri antzerkia, eta, ikastaldeko memoria kolektiboa osatuko dugu, ikastalde bakoitzak erabaki beharko du nola transmititu, bideoa, murala, antzerkia, bai ikastetxean eta bai herrira begira ere, aportazio bat izan lehikelako herrira begira, eta artea. Gernika torri behar denez, derrigorrez, artea, nik ematen dute artearen historia. Eta hemen erabili dut, nik artearen historiaren lehenengo klaseak ematen duenean artearen funtzioaz, bete beharraz hitz egiten dut, eta hor daukadan materiala erabili dut sarrera bezala. Artea eta gerra, zelako harremanak izan dituen, hori dira espresionista alemanak. Emil Noll oso ezaguna den espresionismo alemana honetan oso potentea izan zen. Gerraren iruditeri oso bortitz bat, Otto Dix, Emil Noll dira ezagunetarikoak, eta baina aspalditik izan du gerrak. Eta hau, los desastres de la guerra goiarenak baikara. Gerraren deshumanizazioa eta bortuzkeria, artea eta memoria, hitz egiten du hor, eta gero hemen galdetzen dut, hau ere artea da, suposatzen den moduan, ezta? Eta hau eskultura bada, Untello, hau Iparra Agirre da, hau Jose Antonio Agirre da, herrian ditugu, eta hauek ere herrian ditugu, eta, karo, galdera da, aurretik ikusi dugun, justu hau baino harinago ikusi dugun, ezta? Bakarrik gizonek egin alduten gara. Bakarrik gizonek pairatu aldituztaren ondorioak. Ez gara emakumeak ikusezin bihurtzen ari, ez? Eredu honek izatearen berdintasunean alde egiten du. Ez dago emakumeiren bat, gure memoriarekin, bombardaketarekin, ez? Erekin ere, dituta egiteko alako zerbait, ez? Batean oso desorekatuta dagoela, iruditeria. Eta iruditeria oso importantea da, bai. Herri batean. Hor agertzen dira, integratzeko jarduerak, ezta? Behin dena egindakoan, udaletxeari herriko gune batean eskuartze urbanistiko bat egiteko eta emakume baten izena jartzeko proposatuko diogu, adibidez. Segatik ez, bai? Eta hori justifikatu egin beharko lukete.
baina hori justifikatzeko jarrako lirateke aurreko dokumentuetara edo aurreko dokumentua baliatuta, edo beste batzu baliatuta, egin duten txosten batekin. Ezta? Artelan bat egingo dugu, begiratu irudiei, ideiak izan ditzazuen. Hainbat herrietan, hainbat herrialdetan daude, muralak direla edo dena delakoa, apura delaien memoria historikoaren erakustoki bihurtu direnak, ez da? Zergatik ez, hemen ere alako proposamen bat egin, ez? Bueno, ara gertzen dira, gerrarekin lotutako beste... Umeak eta gerra. Umeekin ari gara, eskolan ari gara, eta, bueno, zergatik ez... Umeak ere kontuan hartu, memoria lantzerakoan, ez? Gerra guztiak bidezkoak izan edo ez, garaipena lortu edo ez, umeen kontrako gara dira. Egin diren gerrak eta egingo direnak. Orduan, ja, beraiek alerta egoeran ere egon beharko lirateke kasu honetan, ez? Jartzen dire, irudi batzuk agertzen dira, oso esanguratzua da, oso gogorra diren irudi batzuk, hemen agertzen da, gerran ere, hemen Euskal Herrian zelan, Labana itxasontzia hartu, zelan 4.000 eskamutil gazte, hemenik ies egin behar izan zuten, eta bidariko asko zelan eziren berriro ere, ona bueltatu, bai? Derrama bat, herria, ustearena, gazteak diren umeentzako, suposatzen da, inozenteak diren, guztiz inozenteak diren umeentzako, bai? Eurak konstiente dira, edo izan beharko lirateke, guztia bastatzen da, beraiek ere ez direla libratzen, eta ez direla libratuko. Gero, beste irudi jarriko dizuet, honekin lotuta dagoena. Bueno, horrela gertzen dira, berak egin dezaten, arakatze lana, bilatu eta osatzen joan informazioa, bai? Gatazkak eta umeak, bai? Dokumentu bat agertzen da hor, Ainara Bertsundik, idatzitakoa, eta naiz.eus idatzitakoa, eta nik apurate moldatua, bai? Integratze jarduerak, norberaren herritik ihes egiteko arrazoi asko daude. Gerra, kultura, zapalkuntza, ingurumenaren egoera, jakin da gu ere iheslari izan garela, idatzi etorkinak hartzeko programa bat, eskolarako eta harrirako. Lotzen dituzu beti ere gizartean dauden problematikaekin, bai? Ez limboan dauden kontzeptu ideal batzuekin. Bueno, Gernikaren bombardaketa, hemen egiten du ja, apur bat, bombardeoa zelan izan zen, zelan geratu zen, hori ezaguna da, baina jarri behar da, eta orduan horra gertzen dira. Bombardeoarekin batera lotura izan dena beti da, gezurra, egiaren konzeptu. Beti zaten dute egia dela lehenengoetariko biktima bat, gerretan, ezta? Orduan gai hori ere sartu nahi izan dut. Horra gertzen da, Frankoren agindu batzuk, esaten, zentzuk izan ziren bombardatu zutenak Gernika, bai? Zelan hasten diren gezurra zabaltzen edatzen munduan zehar, ez? Orduan, gezurraren genealogia ere jarri dut hor. Gezurraren genealogia da Xabier Irujok ateratako liburua, gugaz azken urteetan kolaboratu duen historialaria da, Renoko Unibertsitateko irakaldea, asko idatzi du honen inguruan, eta berak liburu horren gainean egindako, entresaka bat egin dut, gezurraren inguruko datuak, berak idatzita dituenakor, interesgarriak direlako, ez? Eta, hasiera oso interesgarria da, gezurra eta krimena izate berekoak dira. Oso potentea den esaldi labur eta esanguratsua. Orduan, zelan aktualizatzen dugu gezurraren konzeptu hau 20. mende honetan? 21. mende honetan, zibergizarte honetan. Zerekin lotzen dugu gezurra guk? Konzeptu bat ingelesez erabiltzen dena, ez? Trump oso hona da horretan gainera. Fake newsekin, ez? Orduan, egin dit, hori egin da gero, gezurraren genealogian eta horrelako gauzak hori egin da gero, proposamena dira, egia, gezurraren etxai hilgarria da.
eta beraz egia da estatuaren etsairik handiena. Joseph Goebbels, ez? Gezurraren genealogia egiten du Xabier Irujok, eta ben, jarri dut, egia, baina egia batzuentzako zelako mingarria esan, ez da? Bueno, egixe mingarri zen, guko betzaten dugu holan esaten dugu, kasu honetan oso. Eta hemen bilazten dira, ben irakurretakoan hori guzti hori, sortu izan zuen fake news bat, gaur egungo gatazka bat aitzakitzat hartuta. Moldatu behar dira, berron da raroi karakteri horretara. Horren ja, hemen sortzen da, hemen sormena, azken finean, beraiek ezagutu egin behar dute lehengo, harakatu egin behar dute, ze problematika dagoen, mundu mailan, eta, ez da gitu, Siria dela, edo Libano dela, Israel dela, Palestina dela, edo Chile, edo Bolivia, eta horren gaineko gezur sortzaileak izan behar dira, bai? Zerak ere, apur bat kontu erartzeko lehen ere zelan egiten zen, bai? Bueno, artearen funtzioa lehen esan dut. Hemen, egiten da apur bat artearen funtzioa zeintzu dien, da gara hemen lusatuko. Picasso, hemen egin dut gero Picassoren obra, kubismoa. Bere ibilbidea, hasieratik eta amaieran arte, hau ja, honek balio du arteerako, adibidez, edo plastikarako, beste erabili daiteke. Gernika egin aurretik, egin zuen alako grabado sorta bat, eta horre grabado sorta horretan Picasso Franco ridikulizatu egiten du, bai? Eta horre dago, hau da, Durangoko talde bat egindako lan bat, eta nik egin dute hori euskaratu, bai? Eta horra agertzen da, bineta bakoitza, prantza bakoitza, ze irudia agertzen den, eta bineta bakoitza azalduta agertzen da, zer den, ze ikonografia, zer ikusten den, eta gero beko partean agertzen dira, oso luzea da, bineta bakoitza, bai? Frankoren, ridikuloa jartzeko. Garazia Rezabalaga eta Joni Rezabalaga. Argitalpena, arte eta Durangoko arte eta historia museoak egindakoa. Bueno, hemen jarri dut baita ere, Gernikaren interpretazioa, Oteizaren kasuan. Oteiza oso tipo berezia zen. Oteizak egiten zituen interpretazio denetarikoak, bai? Mitologiaren ikuspegitik, linguistikaren ikuspegitik, ikuspegi espiritualetik ere, bera oso espirituala zen, eta berak egiten du Gernikaren euskal esanahia, badauka bere liburu baten atal bat horri dedikatuta, berak egin dut hori euskeratu, ez? Berak zaldi izaten du Euskal Herria dela, ikusten du zaldiak ikaragarrizko zauriarekin agertzen dena, ez? Zaldia Euskal Herria dela, da zaldi zain babesarekin lotzen du, bai? Bere etimologiak, eta esaten du, zaldia simbolo babesilea dela, gure totem bat dela. Eta totem hori lotzen du Kristorekin, bai? Historia horreko Kristorekin, espiritualitatean. Eta gero baita ere lotzen du Gernikako arbolarekin. Zaten du, Gernika kuadroa eta Gernikako arbola bat direla, bai? Beste momentu batean. Horre egiten du, gure antropologiarekin lotuta, ekaingo zaldiak, lantzeko zaldia, sakrifiziorako den zaldia, inauterietan, horrek egiten diona da, eman zaldiari halako misterio bat, baina halako esan nahi bat Euskal Herriarekin oso errotuta dagoena. Beraz, zauritutako zaldia Euskal Herria da, herria da, goeto zen da. Bueno, gorra gertzen da, bere interpretazioa. Bueno, hor da gertzen da hori. Eta gero jarri ditut hor, donekin amaitzen noa, lasai, beste Gernika batzuk. Hau da, Los Otros Gernika, Luis Quintanilla, santanderino bat. Eta da, gudariak, iesa, zuntxiketa, mina,
beste bateko plastika batekin, baina hau da Gernikaren bombardaketa, Heinz Kuibitz, artista sozialista eta antifascista, batzen du hemen, alemana, beste bat hemen agertzen da, Gernika, eta hor jartzen du frantsesez, hau da Pierre Maila, benetan diotzut, hau eragin dutenak ez daudela nirekin, nire aurka baizik. Agertzen da, Jesucristo, ez? Bueno, askotari dira, hau da Gernika Afrikarra. Sabra eta Xatilako masakrearen dela eta 1992an kontuan hartuta egiten duelako Gernikaren reinterpretazioa, egoerari lotuta, hau ezagutzen duzue, Jose Luis Timetaren zer da hori, Picassoren Jose Luis Timetaren Gernika, beste interpretazio bat, oso esagura handia hartu zuen lana, da gero balako film labur bat eginda dagoena, animazio zinema bat, hori eginda dago Angel Sandimasek egindako, da 3D animazioarekin eta musika da Mikel Laboa Donostiako Orfeoiarekin eta Euskal Herriko Orkestraren soinu bandarekin. Eta hor ikusteko, ezagun izateke, hemen klikatzea eta... Bueno, eta gero, datoz bat behar, beste lako batzuk, Jose Ramon Amundarain, beste bat, Jose Ramonena, bueno, gauza izango litzatekena da gero, hori dela guztiak guzita, normala dengo, sortu zuen Gernika, egizuen Gernika bat, egin Gernika baten proposamen bat, plastiko artistiko bat, bai? Gernikaren bidaiak jarri dut, zelako joan etorriak izan dituen, 1927 hasita, zelako egoeretan egondan, olako batzar batean, Irak eta bombardatzen ziren, kurtina batekin estaldu zuten, tapatu zuten, lotzagarri geratzen zelako. Eta horrekin batera, nahi izan dute ekarri, hau, beste datu bat, segituen, bueno, hau da, Coalición de Artistas Trabajadores. 1977an, batu ziren 275 artista. Bidali zieten kartak orduan MoMako presidentea zenari. Esaten, Pablo Picassori, lehenengo. Esaten, kentzeko Nueva Yorketik, edo eramateko Nueva Yorketik Gernika kuadroa. Ze lotzagarria zela, alako kuadro bat egotea, Vietnamen egiten ari ziren sarraskiarekin, inolako zentzunik, bai? Zentzu horretan idazten diote, ez? Hemen esaten diote, Querido Pablo Picasso, ahotsa altzatu egitela, eundaka Gernika eta Radur horren gertatzen ari diren horren kontra, bai? Eta eurak ez dutela onartzen, euran herrialdean Vietnamen gertatzen ari diren hilketak egoterik eta hain importantea denez Gernika kuadroa guzti horren kontrako beti garrasi bat izan delako, hori hortik kendu beharko litzatekela, ez? Bueno, karta bat. Hau izan zen, egin zuten komite horrek, artistaz langileak egin zuten olako poster bat. Stop the war in Vietnam now. Ez dakusteko zenbateraino, zelako influentzia, zelako eragina izan duen berak kuadroak, hainbat eta hainbat leku edo kontestu ezberdinetan. Hau da, beste karta bat, idazten diona MoMako sasoi horretako presidenteak Picassoren idazkariari.
Bezaten, honek artistak ez dira ondo enteratu, buru bat prezipitatu egin dira, eta bestea eskatzen digute kentzeko hortik kuadroa, apur bat ari da, justifikatzen, gertatzen ari den movida guzti hori, ez? Hone dira artistak, hau da MoMA, hor da MoMan dagoen Gernika, eta alako performance bat, edo manifa bat egiten ari dira bertan barruan, erakusten beraiek egindako alako kartel bat, eta kartela hause da. Babies, eta hori agertzen dira, honek zematen ditu du, ume oso txikiak, eta bestearen gainean, eraileak, ez? Hau egiten dugu guk, eta guk daukagu Gernika hemen, ezin da posible izan, hori da egiten duten beraien interbentzio hori. Eta hau da, Dubain egindakoa Siriako gerraren aurkako simboloa, berriagoa da. Eta hemen ere ikusten da, bidea, argia, zezena, zemearekin, interpretazio bat Gernikarena, gaurkoa den gerra baten simbolo modua. Berriro dira, bere potentzialidadea da ikaragarria, oraindik, bai? Eta listo, da, hau izan da, gero, hemen jartzen joan zena dira anexoak. Hemen egin dudana da, baita ere, testuak, zelan bere sasoian, Gernikara ekartzeko zelan aldarrikapenak egin ziren, zelan Ibarrola bera, apur bat, beste batzuen buru izan da, artista askoren buru izan da, idatzi zuen, aldarrikatzen Gernikan zuela lekua, Gernikara ekarri behar zela, bai? Horren testu hori ere, jarrita dago, bai? Gure aldarrikapena ere, Gernika batzordea moduan ere, izan dena, hau da, eta zazpian egindako ekimen bat, bertan, hau kasu enten Madriden egindakoa, kuadroen aurrean, Gernikara aldarrikapena eginez, eta, herri mailan ere, egin izan diren, aldarrikapen horiek, eta oraindik ere bizirik ditugunak, bai? Eta, hemen eskatzen zaiena da, adostu, idatzi ezazue eskabide formal bat, zeuek ere, hiritar zaretelako, gaztean hiritar, Gernikara ekartzea aldarrikatzeko. Aukerak ezazue leku bat, Gernika margola da, Gernikan hartuko duena. Eta idatzi hau ez da eramateko bakarrik ikasleari eta nota jartzeko. Eta hau da, idatzia egiteko eta aukeratzeko bat denon artean ona dena, denon artean adostua dena, eta instituzioetara bidaltzeko. Lekuetara bidaltzeko, bai? Bueno, da hone dira gero eranskinak. Lehen esan dugu, ezta? Honena zein da, Fermin Valenciaren, hor daukate letra, bai? Eta hor dira, ja gehigarri batzuk. Hone dira, alemanak egindako txostentxo bat hori, liburuzka bat egin zutena, hori euskeratuta, bombardaketaren gaineko informazioa. Hau da, beste dokumento bat, honena zein da, softwarena, Herbert softwarena, la destrucción de Gernika. Gero, beste, lehen ikusi ditugun dokumentu batzuen gaineko, gehigarriak diren beste informazio batzuk, bai? Giza eskubideen gainean, edo Gernikara, kasu honetan berriro ere, agertzen da, Dionisio Abaitua, Gernika Luboko alkatea, eranskina, Alemaniak barkamena eskatu du, horren gaineko informazioa. Eta gero, eranskina Gernika zineman, informazio batzuk, fitxa teknikoarekin, zuzendariak zentzu diren, posible baliz, Gernika komikietan,
beste adibide batzuk, informazio gehigarria. Beste barik, beraiek eskura izan dezaten, eta gero bibliografia. Nondik jaso dudanik hau egiteko edo osatzeko informazioa guztia, eta listo. Eta listo, hau da dena. Baina berriro dinot, hau malgua izan behar da. Hemendik kendu, da hau izate interesatzen, da hau erabiliko dit. Baina, zozer bada erabiltzen bada, ataltxoren bat bada erabiltzen bada. Helburua da bakar-bakarrik gazteak ere engantzatuta egon daitezen memoriaren gai honekin. Beraiek izango dira gero, gure errelego hartu beharko dutena, eta lehen ikusi dugun hori Zygmunt Baumanen horren esaldia, oso beldurgarria da. Modernidade likido honetan, ezer solidorik ez badago, eta dena hansturara bideratuta badago, zer izango gara, nora joan gara, gure identidadea zein da, eta gure orientazioa munduan zein da, ez? Zer biliko gara, korronteak nora, bestera, heldulekurik gabe, baina guztot, memoria badala helduleku bat oso potentea dana. Orduan, zozer bada begin ezkero, listo, ez da gutxi, ez? Hori izan da helburua, beste barik. Hau izan zen Iralen aurkeztu zen duen lana? Hau da Iralen egin duen lana. Bakarka edo taldeka? No, bakarrik. Kristopurra Egun izan denbora asko, beti izan egin beharko genuke, ez? Nik izan du, Gernika batzordea modun, ez? Batu, ontsenak daukera. Eta ontsenak daukera, eta aukera esaleke edo erdi oporrak hartu, edo egin sosa, ezta? Egin sosa. Egia esan orduak sartu ditut, eta bueno, gainera nik dakate mania bat, eta ezer gustatzen ezer sekula amaitutzat motea. Sekulebez. Nik lanean bebai beti apuntekin nabil, urtero, kendu, barriztu epini, eta hemen be gauza bera. Hau be, joango da, denborarekin, hau lata bada, edo kenduko dut igual, edo utziko reservan eta jarriko dio beste hau, bueno. Azken finean ere, badaz beste alor batzuk memoriaren ikuspegitik landuleik esenak. Nik hemen jorratu ditut batzuk, azken finean bera bombardeo bat eta artean ikuspegitik Gernika, kuadroa, leitmotiv modun dalako, ez, baina hori bai, generoaren ere, nahi izan dudalako, horrela izatea, ezta? Baina, badaz, adar asko, hor lekua eukidezaketerak. Igual zeuek bate bat esan dut, hau, nik gauza hartuko dut, hau erabiliko dut, beste gauza bat, hemen ez dagoena. Galderatxo bunker berdiez edatik erabiltzen duzu eta ez babesleko, bunkerra da militerrantzako defentza leku, ez da? Da honek, zibilientzako diez izetez. Bai. Askotan entzuten da, eta ez da izetez erabilera militarra. Guk normalean erabiltzen dugu babeslekua. Babesleku bazegoen hemen, babesleku zegoen, baina hor, bunker agertzen da, bai. Erabili babesleku egiten dugu. Baina ez dakit segatik bunkerarena. Ez dakit dira, igual ohitura dira, ez? Astrako igual babeslekua ez zaizu etera, astrako bunkerra. Ez dakit segatik, baina bai, egia da. Ni beste lana, oso interesgarri da eta holanik dan hori eskaintzie, egiz esan, eskerrak emoteko geuzie da. Eta, baina, esan duzune ez dagoela eser perfektorik eta nik hor ikutzen duzune egunien edo plantietako gauzetxuet generoan ikuspegile esan duzu eta nik hor pentsetan dut landu barko zala zeu zer gehitxoan generoan ikuspegitik nire itxiz, Zoko sartu duzu batez be, kartzelan egon dinandrak,
edo batez be, indarkerize bizi zen dagoenak. Baina nik horre askotan lotzen dut, eroe berbie andrakaz, gerra sasoien, segaiti. Eroe berba hori azkenien zeizetan da pelikuletan saltzen da osko estatu batuetan eta gehien hilten dagoen personie da. Jente gehien hilten dagoen personie hoxe da eroie. Baina, andra bat, garaie horretan, sasorretan, lau bostume eurrera tarateko kapaz izen zana, sueldo hori bari, gizona salako egonetzien eta bizimodu hori aurrera eroatik gerra sasoien ez da neiko eroe izetien. Gehituleiken eusetxue... Ez que dinot, hausnarketa horretara eman behar dago horren irakurketak. Abanguardia, zer da abanguardia? Eta atzeguardia? Atzeguardiarik ez badago, beste bitu zetarako balio. Atzeguardia zetzu dauz, eta zelako badintzetan, eta... Da asko, baina bai. Hori da gauza bat osatzen joan behar dena. Gaitzen edo, kendu, peini edo, dena, moldatzen. Eskuran edo zuen egiteko, beraz? Nego joango naz, gauzak eta sartzen, eta aldatzen, eta gaitzen, eta... Igual, gauza konkretu baterako begira egin denez, gauzak egin sartzea igual ematen du, azken finean kajoi bat bihurtzen dela, kontenedore bat, gauza batzuena, daron, igual virtualidadea galtzen du, gauzak egin sartu ezkero. Egitekena da, beste zerbait, antzerako zerbait, baina, hor, hemen aipatu ez diren kontuek, sartuz, orain leku bat eginez, beste laborategi bat. Laborategi experimentala, bezala, izendatu da, beste laborategi bat. Guk institutoan adibidez, horren moduko bat askotan erabili izan dugu, azkeneko urtean, eta ere gauza batzuk zuen erabili ditugu. Eta da, amamen historia, eta hor agertzen dira, Andreak egindako lana da, uste dut tesia du. Eta hor agertzen dira, esparru ezberdinetako gure ikasleen amamak, gure laster beramamak, ze paperetan egon diren gure bizitzetan, ekonomia alorrean, kultura alorrean, eta askotan erabiltzen dugu eskidetza, bizikidetza lanak egiteko. Lehenengo mailan etortzen diren ikasleek ez duten ez ezagutzen, zatiak hartzen dugu. Eta hemen adibidez proposatzen duzu zen gauza batzuk eginda dago, zigarrika guztituan egin dugu, udaletxera joan, gutun bat bidali eta batzuak sortzian, Torroñogaz bildu eta ezan, emakumeen kale izenak ez direla agertzen gertikan. Garelako ibiltzea egiten, eta bitu bakarri dagoz, 5 izen edo 4 izen. Hori ez da oso egia. Ze azkeneko kale biren izenak ipini dugu, baina, badago solakoak eta egia da dela zuk esaten duzuna, Borobila ez den liburu bat, zabalik dagoela eta zetik hartzen. Eta independentea diren, eta egin eta... Ontsago naz, internet jartzeko baina, konturaturaz ez dago da wifi, edo gogoratu naz, noiz izan zen, Gernika batzordeak enpeinatu ginen, mikrorrelato batzuk grabatu behar zirela. Ikastetxe ezberdinetara joan, eman, esan gure asmoa, uste dut izan zela 75. urte horrenean. Eta gauza politak atera ziren. Ze baleuko etorri zen, produktora, eta etorri zen, hau ontxe ETV-ko nagusia dena. Zeran da, barandik? Zeran da? Barinaga. Eta arekin ebele ginen, eta berak ekarri zuen, despliegue tekniko bat, kristona. Eta oso kalidade honeko mikrorrelatoa dira, YouTubeen daude, ja. Eta dira gaztea, puntatzen, nire aitonak esan zidan, eta esan estan, edo nire amona, eta oso material, librea da, materiala da, eta polita dena da, gaztea guzteko eta, batu, haunek nire da daukata, neupein ariketa hori, nire amumari edo ezitxai galdetu, zu badakizu zer honen gainin, edo zer esan zenke, edo, dala dalako,